Itzarte hasteko benetako pasadizo batekin hasiko gea, laun bate kontautakoa. Behin ikaskide bati esan omen zion, asteukaran Kordobara juteko azala lagun preso bat bisitatzea. Eta besteak erantzun, beste behin, zenbat ordaintzen dizuete. Ikaskideak urruti sentitzen zuen presoen auzia, urrutegi. Ezin zuen ulertu gure dedikazioa, konpromisoa, militantzia. Gehiegizko sakrifizioa iruditzen zitzaion. Presoak izugarri maite ditugu ordea. Horrexegatik egin ditugu ehunka eta ehunka lagunek milaka kilometro Espainiako eta Frantziako 6 kartzeletara. Ez gara ohiko bisitara etorri, beraz ez dugu barruan zaudetenokin solasean jardungo. Mezu simple bat esatera etorri gara. Simple bezain sentikorra. Maite zaituztegu. Maite zaituztegu. Martxan ehunka lagun etorri gara, eta are garrantzitsuagoa. Herri oso bat dago martxan. Horren erakusle, martxoan, bakearen etsaien aurrean herritarrek albideratu zuten armagabetzea. Alde bakartasunez jardutea, ez dugu beste erremediorik, eta alaxe egingo dugu espetxe guztiak gustu arte ere. Merezi dutelako, merezi dugulako eta merezi duelako. Orain 30 urte, dispertsioaren estrategia diseinatu zuten Estatu Espainolak eta PNVek. Helburu argi pare batekin. Alde batetik, presoak militante politiko bezala eta pertsona bezala suntsitzea, animikoki eta psikologikoki. Lotura afektibo oro, herriarekiko lotura, herriaren maitasun eta babesa eteteko asmoz. Bigarrenik, senide, bizilagun, lagun eta burkideak kolpatzea, babesa etengo genuelakoan, inozoak. Ia 30 urte ondoren, bahituta eta sakabanatuta jarraitzen dute euskal preso politikoek Espainia eta Frantzia osoan zehar. Horren ondorioak argiak dira. 16 hildako, odoluste ekonomikoa, milaka eta milaka kilometro egin behar astero, sufrimendua azken batean. Baina ez dute eskuratu nahi zuten emaitzaik lortu. Presoen erantzun kolektiboa eta resistentzia eredugarria izan da. Eta kaleko erantzuna etenik gabekoa. Anitza. Elkartasunak, maitasunak, eta batzuk amorrarazten balin baditu ere, irribarreak ez du etenik izan. Eta ez du etenik izango euskal preso politiko oro, etxean eta kalean izan arte. Gaur, hain zuzen, konpromiso hori berrestera etorri gara ona. Jakin badakigu une oso garrantzitsua bizi duzuela hor barruan. Gogoeta betean ari zaretela etorkizunari buruz. Badakigu eztabaida laster bukatuko dela, eta emaitzak publiko izango direla. Ondo dakizue, ezker abertzaleak zuen iritzia eta eztabaidaren ondorioak errespetatu eta babestuko dituela. Bide hori herritik eta herriarekin auspotuz. Gure apustua argia baita. Bakean eta askatasunean oinarritutako herri bat erekiko badugu, preso politikoen auziari behin betiko soluzio bidea eman behar zaio. Ez dago aitzakiarik, borondate kontua da. Antes de terminar, queremos daros las gracias a las personas de esta tierra, no solo por acudir a este acto de protesta, sino también por la ayuda que prestáis a familiares y a personas allegadas de los y las presas vascas. Sin vosotros, sin vosotras, sin vuestra solidaridad, todo sería mucho más difícil. Mil gracias de todo corazón. Eskerrik asko. Gaur hemen gaudenok gure ekarpentsoa egin dugu, gure presoak babestu eta gure maitasuna helarazteko. Eta nola ordainduko digute ikaskideari erantzunez? Maitasunarekin, preziorik ez duen maitasunarekin. Privilegioa dela esan dutelen agirian, herri honen askatasunaren alde borroka egitea. Eta guk gaur hemen argi eta ozen esan nahi dugu, guretzat privilegioa dela herri honen askatasunaren alde beraien burkide izatea. Beraiekin orpoz-orpo herri honen askatasunaren historia idaztea. Privilegio bat da guretzat. Honen bestez, eta amaitzeko, ozen esan dezagun, entzun dezatela 318 euskal preso politikoek. Maite zaituztegu. Berandu baino lehen kalean besarkatuko zaituztegu. Preso, ieslari eta deportatu politikoak kalera.